indarkeria matxistaren aurka kalera ateratzekoa, enegaren. Gaurkoan, iazko azaroaren 25-etik gaur arte, eraitako 6 emakumeak gogoratzen hasi nahi dugu irakurketa hau. Indarkeria matxistaren aurpegi lazgarrienaren eta bortitzenaren biktimak izan diren horiek ekarri nahi ditugu gogora. Euskal Herriko mugimendu feministatik maitasun osoz gogorarazten zaituzte du. Ez zaituztegu bakarrik utziko. Besarkada zenide eta lagunei ere. Herriari eta betako feminista guztiei. Era berean, gobernuen Israelekin dituzten harremanak etetiko exekutzen dugu eta Israeli boikot egiteko deia egiten dugu. Aurrera Palestina. Indarkeria matxista, ordea, beste hamaika formetak ikus dezakegu gure egunerokotasunean. Eta urtekoan horiek sostengatzen dituzten egiturak, konplizitate sareak eta gaiak salatzera aterako gara kalera. Izan ere, emakume, trans eta moiero jasaten dugun indarkeria ez da ausartoa. Sistema kapitalista, cis-heteropatriarkala narresta eta kolonialak askotariko egiturak eta mekanismoak ditu martxan gure gorpu eta lurraldeetan indarkeria betikotzeko eta hala sistema betikotzeko. Ematen dugun urrats bakoitzaren aurrean, ondarrati berri bat jartzen da martxan. Testuinguruaren arabera artikulatzen eta egituratzen dena. Gaur egun, eskuinetik nahiz ezkerreko sektore reakzionarioetatik ondarrati betean aurkitzen gara. Gorrotozko diskurtsoak eta feminismoaren kontrako diskurtsoak inpunitate osoz zabaltzen ari dira sareetan, komunikabideetan nahiz kaleetan. Feminismo kontrako mezuak, mezu transfoboak, mezu arrazistak besteak beste. Are gehiago, azken aldian, Euskal Herriko albatxokotan erasoak publikoki salatzera atera batean ere boikoteatuak eta gutxiesiak izan gara, gure aldarriak eta ekintzak deslegitimizatu dituztelarik. Eta hori, egin dutenak inguruan ditugun gizonak izan dira, haiek konplizitate eta anairia egiturak lagun dituztera. Erasotzaileak eta antifeministak ez dira izaki abstraktuak inguruan ditugun gizonak baizik. Asimismo, las citadas redes de complicidades y fraternidad son pactos patriarcales. Son redes de complicidad y silencio en que, además de los hombres, participan organizaciones que no identifican la violencia machista como un problema social y político de primer orden. Izan ere, lehen aldiz, abortuaren aurkako abortatzeko kliniken parean jartzen diren talde ultrakatolikoen aurkako epaiketa bat hasi da. Abortuaren debekua historikoki emakumean gorputzen gaineko kontrola ezartzeko mekanismoa izan da, eta indarkeria matxistaren adibide bat gehiago. Urteetan aldarrikatu bezala, gure gorputza gure erabakia da. Eta abortua libre, doako eta publiko baten alde borrokan aldairiko dugu. Azkenik, aipaturiko guztiaren aurrean, erresistentzia feministarako deia egiten dugu. Segi dezagun antolatzen eta kaleak hartzen. Segi dezagun autodefentsa feminista aldarrikatzen eta gauzatzen. Kaleetan, etxeetan, lantokietan, jaiguneetan. Erantzun diezaiogun indarkeria sostengatzen duten haien konplizitate sarei. Horien aurka borrokatzen duten konplizitate sare feministekin.